Bazenekien egunez eguneko ekintza txikien bitartez eta erakundeen laguntzaz guztiontzako janaria hornitu genezakeela nekazaritzaren, basogintzaren eta arrainaztegien bidez? Hau irakurri bitartean, gure lurzoruak eta ozeanoak hondatzen ari dira, eta horren ondorioz, hainbat eta hainbat lagun dira gose, Estatu Batuetako biztanleen bikoitza baino gehiago alegia. Gose direnen kopurua murrizteko, hain zuzen ere, nahikoa izango litzateke emakumeek gizonek beste aukera edukitzea baliabideak eskuratzeko orduan. Geure janaria nola ekoizten dugun, nola saltzen dugun eta nola kontsumitzen dugun hausnartu behar dugu bete-betean. Guretzat premiazkoak diren elikagaiak landatzeko eta ekoizteko sistema aldatu nahi dugu. 2050ko biztanleei modu jasangarrian jaten emateko. Malnutrizioari eman nahi diogu amaiera, ekoizpen sistemen jasangarritasuna ziurtatu nahi dugu eta emankortasuna zein diru-sarrerak bikoiztu nahi ditugu eskala txikian. Gosea desagerrarazi nahi dugu. Gurekin bat egin nahi duzu?